Gau hartan, Bilbon zeuden atxerriko zeinbat kasetarik Gernikara heltzea lortu zuten, George Steer, Noel Monks eta beste batzuk. Eta hauek izen ziren bizirik irten zirenen lehen testigantzak jaso zituztenak. Benetan gertatu zena argitaratzeak, nazioarteko salaparta garrantzitsua ekarri zuen. Altxatuek inoiz ez zuten onartu bombardaketa gertatu zenik, euren esanetan, Euskal eta Asturiar gorri separatistek euren iesean piztutako zute bat izan zen. Apirilaren 26an Gernika erasatua izan zen eta 29an altxatuen tropak sartu ziren. Altxatuen tropak soldadu, italiar, aleman, marroki eta erreketez osotorik zeuden.